kontxa da azkenen denboraldi guztiko azkenengo estropada eta denboraldi guztian isla esango nezake. Hitzekin esplikatu ezin den gauza badala eta arraunetik kanpoko jendeek nik uste ez zigula ulerture ingo gutzako honek ze suposatzen. Azken baten, gauden urte guztik entrenatzen egun ontako da, temporada guztia kasi egun onta etxoiten gaude eta nik uste dela tensio handiko momentu bat, estropada oso polita eta sentimentu asko oso agerin gehatzeian estropada bat. Arrauneko olimpiada. Niretzako arraunari baten ametxetako estropada.